Kaparrak gaixotasun mota asko transmiti ditzakete. Zeren eta gai dira transmititzeko virusak, bakteriak, protozoak eta orduan dira gai transmititzeko gaixotasun asko. Bai pertsonei, bai animaliei. Dira asko. Munduan zehar edo munduan mailan esaten da, eltxoa direla lehenengo vektore nagusiak. Baina gure munduan edo aurreratuko munduan edo dira kaparrak garrantzia handiagoa daukenak. Orduan garrantzia handia dauke kaparrak. Lehen esan dudan bezala, kaparrak dira gai transmititzeko bai virusak, bakteriasak, protozoak eta bai pertsonei eta bai animali ere. Orduan, pertsonei bai, adibide bat argi bat dauena da edo ezagunena hemen da Lyme gaixotasuna. Azkeneko urteetan hori nahiko ezaguna egin da. Zorionez, gai gehienak ez dira izaten oso larriak. Lyme hau adibidez, azkar edo, medikuak edo diagnostikoa nahizkoa azkar egin ezkero, tratamentoa dauka, eta orden ez du holako arazo handirik sortzen. Oin, ez bada diagnostikatzen edo denbora askotan hor badauka, pertsonen bat, azkenean bai bihurtzen da purbe larriagoa. Orden, gaixotasuna ez dira hain larriak, baina, importantea da diagnostikoa oso azkar egitea. Metodoriko edo hoberena da kaparrik ez harrapatzea. Ez dago holan kontrolatzeko metodo, desagerratzeko ez dago metodorik. Saiatu dira denboran zehar metodo desberdinetakaz, baina ez dago. Hori garrantzitsuna da ez harrapatzea. Adibidez, mendira eta joaten garenean eta inguruan kapar asko badagoen egin behar duguna, hori prebentzioa eduki buruan edo ikus jakin dauzela eta nola ez harrapatu, batez ere praka laburrak ez erabiltzea, manga luzeak, kondarak edo manga luzeakoak izatea, hori da ia garrantzitsuena. Gero, etxera bueltatzen garenean, dutzatzerakoan edo ikusi behar dugu baten bat badekogun harrapeta, badekogun lehen kentzea. Zen eta kaparrak, transmititzen dute hori gaixotasun asko, baina lehenengo 24 ordutan, helduta dauden lehenengo 24 ordutan ez dira gai transmititzeko oraindik. Orduan, lehenengo 24 ordutan kentzen badugu kaparrak, ez dago arriskuri transmititzeko gaixotasunik. Erronka nagusiak, ez bakarrik oin, aspalditik ero gu ari gara ikertzen batez ere gaixotasun zoonotikoak. Hau dira, animalitatik pertsonara edo pertsonai transmititzu aldirenak, edo alderantziz ere, pertsonatik animali, baina horrek izen dira eta dira gaur egun gure erronka handiena. Adibide bat, kusukarra, animalien gaixotasun bat eta pertsonai eragiten dena. Baita ere beste erronka batzu dira, kaparrekin segitzen dugu, hau izen da gure olako hildo nagusiren bat, baina azkeneko urteetan hasi gara ikertzen eltsoak, batez ere eltso tigrea nola edatu da edo zabaldu da gure inguruan, eta bertoko eltsoak ere, zeintu dauden, orain arte oso informazio gutxi daukagu gure ingurukoa, da orduan ari gara ikertzen bai eltso tigrea eta bertoko eltsoak ere. Eta baita ere azkeneko urteetan ari gara apurbete etorbarria den, etorbarria ez baina berria, Asiako listorra hori, erlei kalte eragiten diena, horrei aurka gabiz ikertzen ia kontrolatzeko metodoren bat edo aurkitzen dugun horren beste kalte ez eragiteko.